Arratsaldeon, ongi etorriak Literoitura talde irakurle taldearen programara. Ikusten duzuenez, programa berri bat daukagu, estreinaldi momentuan gaude, eta gure artean ditugu Gotzone Butron eta Jokin de Pedro, irakurle taldearen hori, ez dakit, nola esan? Sustatzaileak. Eta zuek sortu duzue hori plentzian eta inguruan bebai inguruko jendearen txat talde hau. Eta zer ikusi duzue, zer behar ikusi duzue plentzian, talde hau sortzeko? Bueno, guk ikusi genuen gure artean komentatzen eta batzuetan komentatzen genuela, edo liburuei buruz, edo irakurtzen dugula, edo ez dugula irakurtzen, eta euskaldunenen artean, ez? Orduan ikusi genuen, aukera hori, ez dakit, igual biltzea eta komentatzea, liburu baten gainean biltzea eta horrek ere elkartu zuelako bai irakurzaleak garenok eta baita ere igual euskaldunak izan eta normalean erderara jotzen dugula irakurtzeko, ohitura hori dekogu eta horregatik izan zen apurtxo bat ideia euskeraz irakurtzeko ahalegin txiki hori edo egiteko. Bai, da naiz eta euskeraz irakurtzeko ohitura izan, batzuk nik behintzat gehiago irakurtzen dute euskeraz, ez? Baina landa guztiz ere irakurketa horiek partekatzeko beste batzuekin edo beste berriakin eta ez da bakarrik irakurri eta komentatu, konpartitu, aholkatu, elkarri eta horretarako uste foru egokia dela holako irakurle talde bat sortzea. Gero formatoari buruz ere, hitz egin genuen hasieran, zeran antolatuta eta azkenean erabaki da pixka bat han horremen erabiltzen den formatua, ez da, liburu bat jarri, denok irakurri eta gero horretaz hitz egitea, ez? Segurasko hemendik aurrera poesia pixkat ere sartuko dugu, denborak esango du, ez da? Bai, genero desberdinak, ez? Eleberriarekin hasi gara, igual errezena delako, edo, ez dakit. Eta gero bai, joango gara apur bat aztertzen beste genero batzuk. Komikia dago, entzegua, poesia, eta apur bat igual guztiari heldu alba diogu. Gero asmoa da bai, noizean behin, aldanean, behintzat, idazlearekin berarekin zuzenean solasaldia izatea. Orduan horretan ere ari gara apur bat lantzen. Zuek berez, biltzen zarete kasinoan, hilabetean behin, ez da? Baina, eta izango da, uste dute urtarrilaren 30ean, edo? Bai, 30ean izango da, hurrengoa, eta, taldea irekita dago, baina edozeineri, baina euskeraz da. Guk irakurtzen dugun guztia euskeraz da, eta komentatzen duguna euskeraz da. Hurrengo zita izango da urtarrilaren 30ean, eta orduan, gero azalduko dugu, baina orduan etorriko da Katalin Miner, gurekin solasaldira. Eta azkenengo kedada horretan, egon zen Jokin de Pedro, egon zinen zuk, zure liburu aurkezten bai, ez? Bai, hauze proposatu zuten, nizelan hemen nagoen, nik idazitako azkeneko liburuaz jardut, eta azken baten, egin gustora egin nuen, eta zabaldu zen nire liburua, irakurri, eta egin genuen, sodasalditxo bat, haren ganean. Bai, irakutsiko dugu, zertan datza zure liburu, Jokin? Esan daiteke ekintzasko liburu badela, eta ekintzasko nobelen artean, polizia elaberria asko erabilita irakurri izan den liburu mota bat, eta tankera horretako edo genero horretako liburuan idazten dudan hirugarrena da. Zeran ez inspektore bat agertzen da, eta hori lagungarria da, gero irakurlea eramateko bere ikerketan, bere jakin mina setzen, eta la personaia hori Gorospe inspektorea da, bere nortasun bereziarekin, bere hizketa edo berbeta bereziarekin, eta horren inguruan idatzita dago hau ere, elurpean. Da,
izenburuak berak esaten duen moduan, elurraren elurrak protagonismo handia duen liburua da, ezta? Hor irudikatu nahi izan dut, elurte handiaren pean gertatzen den gertaera bat, bereziki girotua, ez? Hotza, elurrak sortzen duen basamortutasun hori, eta batzutan izu hori, ezta? Baina baita gortasuna eta isolamendua eta bar, ezta? Eta hor, noski, sortzen da jakin binezko gertaera bat, ez? Baina giro hori pisu handikoa da, garrantzizkoa da, ez? Pizka giroa naturak berak sortutakoa. Esango zenuke elurra protagonista bat dela? Bueno, elurra da osagai garrantzitsu bat, ez da? Ez dakit nik nola esan, iluntasuna izan daiteken moduan osagai garrantzitsu bat, narrazio baten, baina iluntasuna litzake protagonista beti izango da, protagonista bat, baten batik gertatzen zaiona, bere izua, bere sentimentuak eta bar, baina bai, hori kendu elurra eta era bat aldatuko litzateke liburua, zalantzarik gabe. Ze azken baten elurra da, askotan gertaeren arrazoia, edo bultatzaile bat. Elurri gabe hori esan gertatuko beste zerbait bai, ez? Eta izenburuan bertan ere elurpean horrazen nahi izan dut ja jolas hori irakurlearekin, ez da? Elurpean, zer dago elurpean, zer edo nor egon daiteke, ez? Eta orduan bai hasieratik hori agertu arte, elurpeko zena hori arte, jakin binaia badoa piztuz, ez? Eta, bueno, azken baten hori irakurleaiko jolas bat izaten dira gehienetan olako jakin binezko edo thriller liburuak, ez da? Eta inspektorea hori Gorospe talean azkenean ditzen genuen super Gorospe. Eta bera ere kuriosoa da, ez? Da bizkaieraz hitz egiten du eta hori zergaitik, ezaugarri horrek bereziki zergaitik jarri dotzezu? Bueno, nik uste dut hor gehienetan bentsat inspektorea edo ez da izaten protagonista, ez da izaten da pizka bat ariaren eramalea, ez? Berak bakarrik ez du ezer egiten normalen. Bueno, kasu honetan pizka berezi, aldatzen da zerbait, baina poliziala berritan polizia edo inspektorea ez da protagonista baizik eta osagai bat, baina bere inguruan dagoz beste kasuak eta hilketak edo atentatu edo nadalako, ez da. Orduan, personaia hori izan behar da, alde batetik neutroa, baina beste alde batetik ez da izan behar aspergarria, izan behar da berezia, nortasun berezia, ez? Eta orduan, bueno, bilatu behar zen nortasun pizka berezia. Nortasun hori izan daiteke, egon daiteke lotuta bere izkerarekin, ere, ez da? Eta horregatik nori jarru du pizka bat, bizkaiera duna, horrela berehala identifikatzen da, ez da? Berba egiten da benen, bizkair, hori da Gorospe, etozu jarri behar gainera. Orduan esan zuen Gorospe, pizka bat, hori da ezaugarri bat, eta gero hori hornitu du pizka bat esaera sarrekin, bueno, atxotitzak eta olakoak, ez da? Eta orduan personaiari kolore pizka bat emateko. Hori da helburua. Da burtsu bat pertsonaia bakartia edo... Bai, pizka bakartia, bere filosofia daukana, bere... ez? Pizka bakartia esan dezagun. Bakartia filosofia, herri filosofia, herri hizkera, eta holan, ez? Bera hor dago eta, bueno, bere inguruan gertatzen diren gauzak konpondu, ikertu behar ditu eta bere estiloarekin. Galderaren bat, kotxore, ondo dago, izgarria da, galdetzen ari zaren. Bai, eta gero... Begiratu idazu, eta ez dakit... Pentsatu dozuk galdetu nahi zenuela, zio zer? Ez, baina esan zen. Bale. Gero, liburua hasten da eta bukatzen da, bueno, deko elementu bat biltzen duena hasiera eta amaiera. Eta hori zer da, estilo bat da edo... Esan nahi duzu ziklotasun hori, ez da, bai. Hori da. Bai, liburu hasten da, hor badago beste elementu bat trena dena, ez da, tren baten hasten da, eta tren baten amaitu, ez? Herri horretara ailegatzean, Aranbeltzara heldu egiten dira tren baten, eta gaineran berak egiten du topaketa bat, emakume batekin, eta gero bueltan ere berdin, ez? Dena amaitzen denean, azken baten 10-15 egun baino ez dira pasatzen, ez? Eta ekintza piloa eta gertakizun piloa dago tartean, eta bueno, bueltatzen da dena normaltasunera, jaisten dira leku elurpetik edo, bueno, toki
elurretik bera doaz, aranera, bueltan, trenan, ostera be, eta, bueno, horrengo kasura arte. Nik topatzen diote, amaierari topatzen diote Hitchcock estiloa. Estil hori. Eta igual esan beharra dago, ez dakite liburua dela helduentzako eta gazteentzako be bai, ezta? Bai, nik ez dut idatzi holan bereziki gazteentzat. Horietan hasi zen, hirurak bat lehenengo liburu idatzi nuena, elkarrek erabaki zuen sartzea hor, novela laburra zenez, gazteentzat, eta hor sartu zen. Eta gero arrezkero, idatzi ditudan guztiak hor sartu dituzte, ez, zail horretan. Eta, nik ondo ikusten ez daukatezago problema, baina ez da, esan nahi dute, gaztek irakurtzeko bai direla egokiak alde batetik, ez dakit nola esan, gaien tratamendua eta ez da sakonegia, ez da, saltzen dira nazioarteko kontuak, saltzen dira, baina, ez dira novela zailak, 17-16 urteko batek irakurtzeko, ez? Baina nik personal duek ere gustora irakurri ditzaketela, ez da. Denak ez dira esaten izan novela filosofiko sakonak eta batzutan zerbait behar dugu apur bat harinagoa ere. Eta zein izan zen zure prozesua? Hori, liburua idazteko prozesua hori? Liburua idazteko prozesua, beti ideia bat etortzen da, baina kasu honetan nik aspaldi nuen gogoa edo asmoa elurretan girotzeko zerbait, ez? Oso gauza berezia, oso sensazio berezia sortzen ditu elurtza handi baten, zoazenean, bakarrik, ez da isiltasun horrek zelan inguratzen zaituen, eta, iruditzen zait, paisaia, medio egokia dela kontakizun bat asmatzeko. Ez bakarrik kontakizuna asmatzeko, baita hori deskribatzeko ere, ez? Orduan horri batzuk erabili ditu hor, letra asko erabili dut hor, elurrak sortzen duen isiltasuna, eta batzutan isiltasun horretan zure oinatzekin, zure urratsekin ateratzen duzun zarata, horrek sortzen duen isolamendua, eta sensazio horiek deskribatzea ere bazan nire asmo bat, eta gero noski asmatu gauza bat horren inguruan edo giro horretan. Horrela hasi zen. Lehenengo gustuko nuen giroa, ez? Eta gero, trena eta auta beste, eta elurpean gertatu daitekena, eta elementuak handik eta hemendik, eta orain... Inspirazioa. Zerbait dakidanez, uste dut zaudela proiektu batekin, antzesla batekin, antzerkiaren munduan zerikusia duen proiektu batekin, ez da? Badira, urte bat eterdi edo urte pare badira, pizkat antzerkiaren munduan sartu nahizenaz. Zergatik edo gaitik, holan nabil, ez da? Eta igaz hemen plentzian antzestu zen Plasentzia 1577 idatzi, aurkeztu, eta oso proiektu polita atera zen, hemen herri antzerkian, oso zapore hona utzi duena herrian, eta parte hartzaileak ere badirudi prest dago dela berriz ere jarraitzeko honetan, eta jarri nahi nuke gauza iraunkor bat albada, hemen plentzian edo plentzia eta gorli zen, horren inguruan dinamika berezia sortzen delako. Eta orduan, animatu ninduten beste testu bat idaztera, eta ia posible dan aurten ere beste antzezpen bat egitea, beste herrian antzerki bat egitea, beste argumento batekin. Eta horrela sortu zen Korsarioen historia bat. Orduan, Korsarioi buruz berbaiten danean, badago personaia hemen, segurazko askok entzun dutena edo aipamen entzun dutena, eta da Anton Garai. Anton Garai Gorlizen jaioa, Gorlizeko Andramarin jaioa, 1509an hil zen, noiz jaio zen ez dakigu, ez da erreza, baina 1480 inguruan, beraz oso kontu zarra da, eta horren inguruan ikerketa luze samarra abiatu dugu, datu gehiago lortzeko, eta eduki dugu sarrera Simankasen dagoen bere auzi guztira, transkribatzen ari dira, zatika heltzen zaigu, eta datu horiekin alik eta argumentu
egiaztagarriena eta beridikoena idazten saiatu naiz. Noski, fikzioa da, asmatu behar dituzu gauza asko, baina, bintzat, izenak, datak, orduko alkaten no zen, orduko korregidoren no zen, auzia nola izan zen, sententzia zen izan zen, eta bakarrik esango dugu, historia tragikoa izan zela, urkaturik hil zuten gure Anton Garai, eta prozesuan nazi samarra da, eta hor badago interpretazio bat egin behar da, eta, ausartu naiz interpretazio bat emate. Eta obra idazita dago, Anton Garai korsarioen historia, deituko da, seguru asko. Eman dut, irakurtera ja, inguruko lagun eta parte hartzaile, eta Alex Igartuari ere, eta zuzendaria esango dena, berriz ere, lehen ez dut, baina berak egin zuen zuzendaritza, igaz, eta urten ere, bera izango da zuzendari artistikoa. Eta, hor badaukagu igazko elenko bat, espero duguna lagunduko digutena, eta jende berria ere behar du. Egingo du kanpaina bat igazko moduan, aktore eta talento berriak erakartzeko. Kazatalentos, ez? Gazteak, oraingoan gazteak, ez? Bai, gazteak ere behar ditugu, bai. Eta, jo dugu Mengo Uribe Kosta Institutura, laster baten, joango gara, aurkezpena egitera, eta aktore gaztetxoak ere hurbiltzen zaizkigun, Anton Garai eta bere gaztetako zati hori edo sasoi hori irudikatzeko jende gaztearekin berden bezala. Eta ez dakiz gehiago, asko etekin daiteke honetan, Interesgarria da gainera proiektu hori, eta Otsonek esan duen moduan gazteak sartzea eta gazteak hori antzerkiaren munduan sartzea positiboa da beti. Literatura taldeari bueltan, orain proiektu berri batekin zaudete, 125. urte hurrena trena heldu zenetik, ez? Proiektu horrekin, nola kontatu pizkat zen da proiektu hori? Bai, 2018an trena Plentziara heldu zaneko 125. urte hurrena ospatzen dalarik, besteak beste, hainbat ekimen egongo da herrian, baina besteak beste otu zitzaigun idaztea kontakizunen kateatuak. Orduan, trenaren bagoiak bailiran, batek kontakizun bat idatzi, eta hurrengo batek beste kontakizun bat desberdina idatzi, baina bere lehenengo esaldia izango dalarik aurreko amaierako esaldia. Orduan, horrela joango dira kontakizunak kateatuta 2018 urtean zehar. Orduan, honetarako egin dugu ezagunenen artean eta deialdi bat eginda, hurbildu zaizkigu hogei bat idazle, edo idazle esan nahi dugu, batzuk dira idazle ezagunak eta profesionalak, eta beste batzuk idazteko grina edo gogoa edo daukatenak, amaterrak esango genuke. Eta guztien artean, hori, egingo da, edo sartu gara ekimen honetan. Zenbait jende dago orain momentu honetan apuntatuta? Hori, zehazki, 21 pertsona badaude. Batzuk euskaldunak eta beste batzuk erderaz idatziko dutenak. Eta adinaren aldetik izango dugu 18 urtetik 60 piku urtetara. Bai. Osea, dekogu horre abaniko nahiko zabala eta nire ustez oso interesgarria. Eta hau, prozesu hau noiz amaitzen da? Noiz ikusiko du argia? Bai, asmoa da 15ean behin irtetzea kontakizun bakar bat, osea, ale bakarretan argitaratzea. Paperean, eta gero baita ere, udaleko webunean eta bestelako soportetan. Tren geltokian bertan egongo dira edo, ezta? Bai, tren geltokian, turismo bulegoan, Goñi Portal, udaletxea, liburutegia, liburu dendak agian, eta, orduan asmoa da kontakizun bakoitza joatea argitaratzen, bai paperean, bai digitalean, 15 edo, ia epeak zaintzen dugu zen, 15 urte osoan zehar. Izango da, hori, bakoitzak eramango du zenbaki bat, izango da, bilduma bat egiteko modukoa. Igual batek topatzen du laugarrena, eta orduan konturatzen da, aurretik
beste 3 daude, lortuko ditut. Hori da purtsu bat asmoa. Eta azkenean, prozesuaren bukaeran, hori ikusiko da guztiak elkarrekin eta liburu berezi batean? Bai, hori da asmoa be bai, 2019 urtera begira, ia guztiak batu aldiren ale bakar batean, euskeraz eta erderaz, eta gian ilustrazioekin edo argazkiekin edo, eta ale polit bat ateratzea. Bueno, lehen komentatu dugun moduan, orain urtarrilaren 31ean daukazue urrengo kedada, ez? Kedada ditzen diot, baina. Bai, hori da, ondo. Sola saldia. Katalin Minerrekin daukazue, eta kontatu pixka bat zera aurkituko, ara joango den jendea zer aurkituko duen, eta berarekin egoteko hori aukera bere eukiko duela, ezta? Bai. Bueno, Katalin Miner esan da gure 3. idazlea, ez da? Alde hasi ginen Eider Rodríguezen Aragiarekin, hemen daukago parkatu. Gero Edurpean lehen komentatu dugunarekin, eta hau da Katalin Minerren Nola heldu naiz ni honaino izenekoarekin. Katalin Minerrek 2016ko, Igarta saria irabazi zuen, beka, liburu hau idatzi izateko, eta bera baliatu zen hau argitaratu izateko eta gure eskuetara helduarazteko. Eguneroko bizimodua edo irletzen duen liburua dela esango nuke, historia da pixkat egunerokotasunean, da behar bada liburua berez egiten duena personaia bera da, nik uste personaia eleberria dela, nortasuna handiko personaia da, novelako gertakizun eta zer guztiak hartzen dituena bere izaera bereziarekin, oso izaera berezia, bera kontatzen du, berak azaltzen dizkigu bere sentimentuak, bere kritikak, bere bildurrak, bere ziurtasun ikeza, bere gauza guztiak, burutazioak eta bar. Zelako den personaia, personaia nik esango nuke pixkat ospina dela, esan dut oso kritikoa, munduaren ikuspegi eskor samarra dauka, eta horrek sortzen digu batzutan mingostasun puntu bat, esan dut nahiko ikuspuntu negatiboa dauka oso guztienak, baina bestalde batetik azaleratzen ditu hor gizartean dauden kontradikzio batzuk eta eta kritika bat badago hor, ez da beste matxismoaren inguruko gauzen ganean, hipokresia eta bera, baina berak ere ez du eraikitzen beste gauza bat, ez da horrek ditzen gara beti bere gauza negatiboarekin da, pixkate ikuspegi berezia ematen digu, bere mundu horretaz. Eta oso modu egokian deskribatzen ditu bere sentimentu horiek, batzutan hizkuntzarekin oso goi mailako deskribapenak eta egiten ditu pixka filosofikoak eta hori alde horretatik oso sortzailea da. Eta gotzonek zerbait gehiago entzine du. Bai, porque, lehenengo, portada da, primerakoa, benetan. Eta gero beste gauza bat, titulua da Nola heldu naiz ni honaino. Nik uste dut galdera hori guztiok egiten diogula gure buruei beti. Ez gehienetan edo bizitzan momenturen batean. Konturatzen bazarete ez dago galdera ikurrarik. Orduan, irakurri liburua. Porque, claro. Ez spoiler, beste. Bai, liburua oso ondo dago, nire ustez azaltzen du apur bat insatisfakzioa, ez? Da, bera da pertsona bat oso modernoa, ez dakit heldua, gauza asko dekoz bere errezak edo, eta alanta guztiz beti dago zeo zer insatisfakzioaren bat, orduan. Ni betxetan dut kontua dela liburuan, hori ez, insatisfazio hori nondik etortzen dan, nondik etortzen zaigun. Pues igual gizarteak
edo heteronormak, edo matxismoak, edo familia ereduek, edo igual honek guzti honek deko zerikusirik horrekin, eta ni pentsetan dut Katalin Miner bera idazleak pues bera dala apur bat honen gainean bai bere kolaborazioetan eta bar beti olako gaia tratatzen dituenak eta bueno, pues liburuan ere apur bat horrekin askatasuna eta bakardadearen arteko mugak eta hainbat gauza. Hemen liburuen atzekaldea jartu, emakume gazte baten noraeza. Ez da nerabe batena, zen nerabe zaroan ere egoten da, ez dakit, insatisfazio hori munduarekin edo ez da, baina hau da emakume gazte batena, ez? Beste adin baten ere sortzen dira, bai emakumeengan eta bai gizonengan bestelako insatisfazio, bestelako munduan ez enkajatze hori, ez da, desberdina dira, ze personaia heldua da, baina jarraitzen dugu askotan noraezean, gizartean dana dalakoagatik. Zelako mezua bidaliko zenukete hori jendeari egun horretan kasinora hurbiltzeko? Bueno, ni gonbidatuko nituzke, feminista guztiak, irakurzale guztiak, euskaldunak, hau da, nik uste dut oso, naiz eta liburua ez irakurri kasu honetan oso interesgarria izango dela Katalin Minerrekin berarekin solasaldi hori, edo berak kontatu alduena. Pentsetan dodala pertsona bat, referente bat gaur egun post-feminismo deitzen den mugimendu horretan, eta oso gaztea, eta bueno, pentsetan dute hori, eta irakurzaleak, bebai, eta, bueno, ez dakit edozeinak, guk hori, konbidatu nahi dugu edozein. Bai, liburu irakurri duenarekin hitz egiten beti ikusten duzu, liburutik pizkat harago, eta gainera, Katalin Miner berrian idazten duenetik, eta ezagutzen dugu, eta, berarekin egotea uste dut beti dela aberasgarriagoa, eta beste ate batzuk, eta zabalduko dizkigu, seguru nago, ez? Bueno, ikusiko gara elkar datorren hilabetean, programa berri batean, eta ea zelako berriak ekartzen dituzuen. Eta zuei ikusiko gara hurrengo literatura programan. Eskerrik asko eta hurrengo arte.